Debagoeneko hainbat herritan dauz hortu komunitaixoak, hortu publikoak, hau da udalak, nolabait, herritarren eusku, hortu kontuetarako itxitako lursailak. Eta horrein artean, Barrixena ezagutuko dugu gaurko honetan Bergarako hortu komunitarixoa. Itziar Iglesias, kaixo? Hola, kaixo. Zu zaitugu hemen Bergarako udaleko ingurumen teknikarixa, eta, ja badia hilabete batzuk, ezta? Martxan dauela, Bergarako hortu komunitaixoa, noiz jarri zan martxan? Lehenengo esleipena izan urri horri inguruan, eta orduan esleitu ziren 75 bat lursail, eta gero horre sortu zen olako itxaron zerrenda bat, eta ordutik beste bi esleipen egin dira, eta gaur egun ja, gutxi gora bera hortu danak okupauta dauz. Beraz urrian hasi zan olabait martxan, hortu komunitaixoa, hauxe orduan, ez da? Lehenengo udaberrixa? Hori da, bai. Eta udaberrixa bai izaten da, ez da? Mugimenduko urtarua hortuetan, baratze kontuetan? Bai, normalian nola izaten da, alatabe, hasierako 75 erabiltzaile horrek, nahiko gogotsu hasi ziren, eta ikusten danez, landu zituzten lursailak, eta ontxe ari dira emaitzak ikusten. Negu partizanatipe gogo zeuzen, ez da? Bai, hori da. 22.500 metro kuadro inguru dauz hemen, ze bat esati da, nahi da? 98 lursail daude, eta lursail bakoitzak gutxi gora bera 30 metro karratuero izango ditu. 98 danak betetan? Bai, isa. Bateron bat geratze jaku, baina, laizter betetzeko asmuakin. Hori be seinale ona edo adierazgarrixa da, ez da? Gentiak gogotxo ben seinale. Bai, hori da, eta ondion be, itxaron zerrenda be badago. Orduen, bajarikero egonezkero, aukera aukiko leuki itxaron zerrenda dauzen pertsona hori bai. Profila da, anitza. Daukou jente oso gaztia, jente heltua, jubilauak, emakumezkoak, gizonezkoak, jatorri ezberdineko gentiak, bakarka lantzen dauen, hortua lantzen dauen gentia, taldeka, familia ingurukoekin lantzen dauena, orduen da oso anitza da profila. Ureztapena garrantzitsu izaten da, olako leku baten itziar, ez dakit, eta lehorte kontuape hor dauz, hemen ura adibidez nondik lortzen da, zela banatzen da, zela kudeatzen da hori? Hemen egin zen Angoixen dauen ur biltegi handi bat, ur hornidura orokorrera lotuta dauena, eta ur biltegi hori dago lotuta, hemen parkien zier banatuta dauzen lehen aipatutako ur biltegi txikixei lotuta dau. Eta orduan horrek bete aldiez, biltegi txiki hauek bete aldiez, eta gero goitxik zabali dauzenez, euri urez betetzen die. Dan aprobetxatzen da orduan, bateko eta besteko. Hori da. Aipatu duzu, profila askotako jentia erabiltzaileak dauzela hemen. Ez dakit aurretik hortuekin eta harreman haukan jentia zan, utzetik hasi dana, hemen Bergarako hortu komunitarixoan nolabait nekazari lanetan? Danetik dago, hemen baitxa. Batzuk oin hasi berri eta beste batzuk lehenautik hortu gintzan ero aritua die, orduen denetik dago. Dana dela, dana idea musakoin nolabait aukeria, hortu kontuetan murgiltzeko, ez da? Zeo zer lanatzen hasi aurretik, zertan dabitzen jakiteko, ez da? Hori da. Berez, derrigorrezko ikastaro bat egin behar dute, hortuan lanian hasi aurretik, baratzegintza ekologikoan inguruko ikastaro bat da, eta hor oinarri batzuk emute jakie, eta hori da emute jakeen apur bat laguntza hori hasteko, baina esandakua batzuk ikesitxea. Ekixen, ez da? Furgo baratza be pasatzen da, hemendik, ez da? Hori da, furgo baratza da batez be aholkularitza zerbitzu bat, bai nekazaritzan emuten daue aholkularitza hori, eta baitxabe, baratze gintzan emuten daue aholkularitza hori, eta baitxabe, sasoiko barazkiak eta zeintzu dien, eta horrek lantzen die. Eta gero, erabiltzaileok daukien zalantzak bertan argitzeko aukeria. Barazki munduan, fruta munduan, lora munduan auki eskintza eta aukera zabala dau. Ez dakit horreik landatzeko orduan badauen irizpiderik, badauen araudirik, hau landatu alda, bestia ez, ze askatasun dako ez da, erabiltzaileek erabakitzeko
bueno, euren lursail horretan zer gura dagoen sartu. Bueno, hau jasota dago Baratza Parkea kudeatzeko ordenantzan, eta bueno, bertan ezin dira landatu vertikalki asko hasten diren zuhaitzak, zuhaizkak eta olakuak, eta ezin dira bez erabili lurzoruak kutsatzen dituzten ongarri edo produktu kimikoak. Hori alde batetik. Eta gero baratzegintza ekologikoan oinarrituta dagoenez eremu hau baita, inguruko landariak eta erabili behar die bertan. Eta hori da apur bat... Hobesten da bertako produktuak orduan landatzea. Hori da. Esan dugu hau udalak martxan jarraiteko ekimen bat dala, baina gero